Ja, bestelako kontu bat. Azaroaren 25. Laizterre izango dugu, kanpainak eta hasi dira, abiatzen, besteak beste, emakumeen kontra egiten den indarkeria gaitzesteko eguna izango delako nazioartean. Claro, zer da emakumeen kontrako indarkeria, ez da? Hori da, indarkeria matxista edo ez, askotan hainbeste izan jarri dizkiogu, azkenean hainbeste milaka urtetan dago justifikatzen doa eta hainbeste erralatu egiten dira bere horretan normaltasun hori ez ikusteko, azkena hamarkadatan bintzat eguna jarri dugu, esplizitatu egin dugu eta kaleak hartzen ari gara, eta ez da gutxi ez, egia da azkenen urteotan, pixka kontzientzia feministan ere sakondu dela, eta batez ere, aurrakoan Itziar Zigar irakurtzen nion, Gloria Steinemen esaldi bat, abia puntu hartuta, patriarkatua gero eta ahulagoa dela dagoeneko ez delako ikustezina ez. Eta horrekoan hitz egiten genuen, batzuentzat ez dela ikustezina eta beste batzuentzat ikustezin izaten jarraitzen duela, normalean erdigunean dagoenak ez dituelako indarkeria hauek ikusten, ez da? Kanpainak aurkeztu dira, autonomia erkidegoan Nafarroan aurkeztu dira, atentzio eman dit eta gainera, ematen du horrelako txikara bat, besteak beste emakunterena, adineko emakumei zuzenduta egongo dalako, etxien, ez da? Aguantatzen, zain, afari bat egiteko, garbitzeko, beti azkena oheratzen, hori, askotan, eskerrik asko barik, edo beste gauza okerrago baten truke, eta bar. Bai, hor dago kontu gainera ez, emakumeen kontrako indarkeria, edo indarkeria matxista, nire esan gehiago gustatzen zaiz zabaldu egiten du, ez? Azkenean da, sexismoaren gainean, eta emakumeen kontra egiten den diskriminazio hori, bizitzako fase desberdinetan. Azkenean indarkeria matxistak oso aurpegi desberdinak ditu edo lan munduan ematen denean, etxean ematen denean, adinekoak, aurrak, gazteak, oso forma ezberdinak ditu, eta hitz baten barruan kolokatzen ari gara oso fenomeno ezberdinak direnak, baina azkenean kasu egiten diotenak, hori patriarkatuaren, maskulinitatearen instituzionalizazioa eta emakumeen papela, eta gainera sozializazio historiko horren gainean. Hau aspalditik dator? Oso, aspalditik, ez da? Hau oso barneratuta daukagu. Hau oso barneratuta dago historian mendetan eta mendetan, horregaitik esatu dute batzuk hain lasai hau oso naturala dela, eta horrela dela. Eta horrela, eta jaio garenetik besterik ez du entzun, ez da? Eta gogoan dut aurreko urtean martxoaren 8 Jule Goikotxearekin elkartu ginenean, berak nola esate zuen indarkeriak edo violentziak dimentsio desberdinak dituela, ez? Dagoela zuzena, askotan erdigunean jartzen duguna, baina badagoela materiala, badagoela estrukturala, eta badagoela simbolikoa, ez da? Eta simbolikoena azken batean hori da, atzematen ez den violentzia hori naturalizatuta, normalizatuta, beti esango dugu, normala da, norma, araua da, eta beraz hor dago, ez, zera. Baina, karo, simbolikoaren hor dago, ez da, violentzia zuzen eta materiala simboliko horren gainean eraikitzen dela. Eta azkenean kanpo guzti hori, ez da, milaka eta milaka urtetan egin den zibilizazio. Gainera, mendebaldeko kultura bereziki hortarako sona da, etengabe eta zehundaka eta milaka urtetan bere burua justifikatzeko, ez da. Bueno, Adan eta Ebatik azten bagara, esate baterako, baina, kultura judeo-kristaua, Grezia klasikoa, Roma eta bar, eta azkanien mito berdinak direlako, berziklatzen doaztenak, baina mito berdina da, eta, emakumie beti, ederto, leku ezin bien, mito bat berreskuratuko diguzu? Mito bat, bere horretan azken urtetan bereziki ikono feminista bat bihurtu dena, eta niretzako ez naiz mitologia greziarrean aditua, baina egia da mitologia greziarra eta erromatarra behar bada izango delako estatua eta iruditeria aldetik edo gehien representatua izan dena, ni protagonista eta pertsonaia gehiagik ez ditut ezagutzen mitologia greziarrekoak, eta are gutxi hau emakumezkoak. Eta behar badagoen pertsonaiarik gaina modernoak ikusten ari gara, esan nahi da oso erreza dela ez... Hau medusa da. Medusa Zugiek hilean, bai. Zugeak hilean, eta gainera ben normalean arketipo gaizto bezala, ez? Ni pelikula pila bat etortze zaizkit, La Sirenitako maltzurrak ere hileak ez dauka zugerik, baina representazio emakume gaiztoarena oso arketipo honetatiko abiatuta dago, eta zer da medusa, mitologia greziarren egin behar dugu, atzeraino joango gara, pixkat, segia da, zer? Zugea lehen zuke, pero zuna bat, zugea hortik ere, azkenian dena da bat, ez da? Osak ez da kasualidadez sortzen, beti dago razpixan, arrazoiren bat, eta helbururen bat. Da beti zugiek. Zugia eta emakumia beti giztoak, eta... Beti lotuta. Eta gainera oso polita da niretzako, esan duzuna, zela doazen aldatzen, doazen garatzen azkenen momentuan indartu egin behar direlako horiek, ez? Eta gero oso polita da, karo, greziar mitologia, ez du gehiagik kontrolatzen, baina, karo, oso judeo-kristaua gara, ez, ona eta txarra. Eta daude jainkoak onak eta txarrak.
Eta justo ez Grezian, ez Roman, ez ziren ez onak ez txarrak, denak oso komplexuak ziren, ez? Eta gaur eguneko irakurketatik pixkat begiratzen da, Atenea, ez? Eta gartzen du Atenea jakinduriarena. Eta, bueno, jakinduriarena eta gerrarena eta estrategiarena, eta baina kentzen zaizkie belikoak diren ezaugarriak, eta gizonak berri eta Poseidon, Zeus, eta Marte, eta beste guztiak, eta zer den, garaian garaiko interpretazioa nola irudikatzen ditugun iraganeko kontuetan, ez da? Baina, Medusa kokatuko dugu, Nor da Medusa? Niretzako harrigarria izan da, ze Medusa monstruo bezala oso garbi neukan, baina desde luego nire bintzat ez zaidana iritsi da bortxaketa baten alaba dela, eta bortxaketa bategatik bukatzen duela monstruo bat izaten, ez? Dela bortxaketaren kulturaren justifikazio aintzinakoena topatuko duguna. Eta hau bereziki fuertea da, ze Medusa zen gorgona bat. Aizpa zituen, bi aizpa, Esterno eta Eurilae. Eta berez berazen hilkorra zen bakarra, gizatiarra zen bakarra. Kontua da berazen Atenearen oso zalea. Eta orduan Atenearen tenpluan, nahi zuen berak, tenplu zaintzailea izatea. Medusaren izena begira nola den zaintzailea esan nahi du Medusak, etimologikoki begira, nola lotzen diren pixka gauzak. Atenearen tenplua, Partenoian? Partenoiko ama bijainkoetan Atenea da, ere, garrantzitsuenetako bat. Eta kontua zen, bera Virginia, berriro ari gara, emakume ona, gaitxarra, monjatxuan, zaindari egon nahi badu. Baina zen, Atenearen fan absolutua zen, orduan, antxe, eta kontua zen, omen zen oso emakume liraina. Ile zoragarriak omen zituen, eta orduan inguruko jainko ar guztiak omen zeuden seduzitu nahian, eta tartean Poseidon sartzen da, bere iruditeria ikusten badugu agurezar bat dela. Ez itxasoko jauna, agurezar bizarduna, Neptuno, Poseidon, baina enkapretxatzen da esango dugu, leku mitologia pixkat androzentriskoan seduzitu eta maite mindu, baina kontua da, ez, Medusak nahi duela Atenearen sacerdotisa izaten jarraitu, eta orduan Poseidonek egiten duena da, Atenearen tenpluan bertan bortxatu. Bortxatu egiten du, aurdun uzten du, eta kontua Atenea aserretu egiten da, ze Atenea eta Poseidon neiko etxaiak ziren, eta Ateneak, eta karon betikoa ez da, baina bortxaketetan, gaur egun ere epaiketetan hori ari garelako defendatzen. Gure ez erruduntasuna bortxatzailearena, baizik bortxatua izan denak, benetan errurik ez duela justifikatzen ari gara. Kontua da Ateneak, ofrenda horri edo gaizki egite horri egiten duena da, Poseidon alde batera utzi, baina Medusa zigortzen du. Eta egiten duena da, bere doai, gizonen begiradan doai den hori guztiz kimatu dela. Ile zoragarri hori suge bihurtu, eta gero ez esaten da begiradek akatuko balut, ez da, begiradek arrizko bihurtu, Ateneak zigortzen du, edozen gizoni begiratu ezkero harri bihurtzera, ez da. Eta bidaltzen du, los konfines, ez, horrela esaten dena baina, ze polita, harremanetan, beti da gizon erabakitzen duena, ez da erabakia biren artien hartzen, nik hau nahi dut, hau nirea da eta bar, ez da polita, ez dago aizpatasunerako inoiz tarterik, eta zuk bortizkeria jaso eta gainera zigortua zeu. Bueno, oso polita eta oso ondo atera zaie, 2000 urtera hementxe gauzelako. 2000 urtetan berdin egiten jarraitzen dugula. Hor badaude teoria desberdinak, zegero egia da, errelatuak ere, orain dela milaka urte eta mitoak eta errealitateak eta nahazten direnean, beti ere interpretazio egin bertzaie pixkat lekua, baina badago arradiz, Atenea bera momentu batean, damutu egiten dela, bizitza osorako zigortzen du, baina Gibraltarretik aurrera, mundua bukatzen den norabaitera bidaltzen dute, eta Atenea momentu batean garbatu egiten da, eta egiten duena da, Perseok akatuko du gero Medusa, baina Ateneak eskatzen duena da, batek Medusa akatu dezala. Ez da dila egon, historia guztian eta horrelako zigor batekin. Eta orduan sartzen da Perseoren figura. Eta orduan Perseo da, beste gerlari mitologiko bat, Medusarena joango da, Ateneak oso ondo erakutsiko dio begietara ezin diola begiratu, eta orduan Perseo oso beti agertzen da eskudo batekin bezala, ez da? Eta orduan behin burua mozten dio, burua moztuta, Ateneari eramango dio, baina bere burutik irtengo dira bi personaia mitologiko oso ezagun. Batetik zaldia, Pegaso zaldi ezaguna, eta Krisaor, beste pertsonaia bat, ez da? Hau da, justu hau aurten oporretan ikusi ditugu irudi batzuk hau oporretan topatunen, onartuko dut gai hau oporretatik dakarki dela bueltaka, eta izan zela, estatu honi esker izan zela, pixkat gelditu dela. Nordau! Zergatik dauko leku guztietan, eta egia da, oso erresa dela representa, baina
inoiz nik behintzat ez naukan horrela, ikono maila horretara, bortxaketa baten gehiago, monstruo bat, edo ez? Nik garai bat eukinaban, aspaldi, unibertsitate garaian, bai egon nintzen mitologiakin oso liluratuta joaten nintzen Bilboko liburutegira, eta ez dut gogoratzen, ez dugu bortxaketakin ez naban inundik inora lotzen. Nik, ez ma, zuk esan arte, ez dut jakin. Osa, lehenengo aldia entzuten dutena pixkat kontua bortxaketarekin lotuta medusaren zera hori, bai. Hori da, eta egia esan, kurioso da, gero hasten gara, eta igual mundu anglosajoia, New Yorkera joango garelako segituan, baina badago hau, ez? Badago da hainbeste feminismutik eta hartu izan da figura hau, eta buelta eman izan zaio, baina egia da niretzako ere oso berria den gauza bat dela. Lehen ikusten dara, herri ezberdinetan dauden estatuak, artelanak, azkenien izan dalako, berrepresentatu dan, bitu Istanbuleko... Hau da, Istanbuleko zisternak dira, hau da, arkitektoniko kire zoragarria, ze da Istanbuleko urak hemen zeuden, eta da estatua bakarra, beste guztiak zutabeak dira, baina hau dago eta buelta eman da. Hau da momentu batean Konstantinopola hartzen dutenean zerek otomanoek eta Istanbul bihurtzen dutenean egiten dutena da, honi buelta ematen diote. Baina dagoen simbolo bakarra da, medusaren burua da. Gero beste badago, orain Dan Brownen inferno hor da. Azken estena. Pelikuleko eta liburuko bai, eta ikaragarria dara da. Abito, ez dokat ikusi. Eta gero dago beste oso ezagun bat Firentzeko Uffizi galeriaren aurrean, hau izango da ezagunetako badagoena, 16. mendekoa da. Eta hau kuriosoa da, ze da, familia horri, Medici familiaren inguruko boterea representatzeko horrelako beste irudi bat, hause. Beste irudi hau. Eta oso importantea, ze azkenean iruditeria edo eskultura honetatik etorri dira, gainontzeko guztiak ere bai, ez? Eta gero igual aipatzearen ere, zenik hau ere ez nekien, baina medusaren irudia bersignifikatua izan da historian zer, adibidez Frantziar iraultzan, askatasunaren simbolo bezala hartu zuten ere bai. Orduan bada, figura bat behin da berriro representatua izan dena, eta gero zinean, esan dakoa, Sirenita aipatzen dut, baina filmen berrietan ere munstro bat bezala, akatu behar den munstro bat bezala, badauka egia esan, bai, pixkat beste... Zelan iristen gara berrirakurketa hori egiten, egia dalako, orain, eta segurazki orain, neure gazti hauten nintzen onela mitologiako kontuek irakurtzeko, baina hain normala zan, esaten nahi. Batekin azarratuten da, eta hil. Semearekin beste seme bat dauka. Dinot, olako ipuño oso normal irakurtzen zuen. Baina bortxatu hitza nik esatu zen aipatuko luketenik. En todo caso igual maite mindu zan, eta berak ez zuen nahi, hola, beti ere ez dakizu pixkat, hola, bortxatu nik ez dutuzten inundik inora irakurri naganik garai hartan bentsat, medusaren mito. Hori da ba, etorduen guk ja gaur egun badakigu bortxaketa batana, orduan bortxaketatik, erreibindikazio hori, esan didazuna, gaur egun, feminismoaren ikurretako bat, hori ere, enekia. Horri igual aipatzea erraz, igual badago autore bat, ez dudan izan oso izango, 1975 Helen Shoux izeneko feminista frantses batek medusaren barrea izeneko liburu argitaratu zuen, eta horre egin zuen, ardatza justozuk esate zenuena, beste lekura ekarri, bortxaketa. Ez da inbeste, karo da, ezkenean ez, patriarkatuaren eskema patriarkala jartzen du erdigunean, ez? Eta horria buelta oso bat dator. Eta onja dator buelta oso bat, niretzako, pixkat gainera, hirietara gatoz espazioak, ez, orain jasoneka egingo duguna generoa eta hola, baina oso garrantzitsua izan da, New Yorken, Me Too, gogoan izango duzu duela urte batzuk Me Too edo ni ere bai, ez da, eta paterzere Harvey Weinstein produktorearen arira eta, Poseidon, hori da, Poseidon, bere boterea erabiliko duena, eta gainera emakume ezagunak, lirainak direnak, kontua da, estatu hau jarri dutela, parkea da, College Pond Park izeneko parke batean, temen ikusten ditugu rolak, alauta dela. Medusa dago eta gizon baten burua dauka. Zer da kontua, estatu hau dagoela justo Harvey Weinstein epaitu zuten epaitegiaren aurrean dago, eta dauzka bi bitxikeria, niretzako zoragarria dena, emakumeen kontrako indarkeria esaten dugunean normalean gizonetaz ez dugu hitz egiten. Eta gizonak ere movida guzti honetan zein den euren lekua batzutan oso galduta ikusten ditut, esango nuke. Eta hau da, Luciano Garbati izeneko eskultorea, 2 metroko pedazo de estatua badago, izugarria da. Oso gauza kuriosoa da, zebera momentu batean, etzen oso eroso sentitzen, mugimendu feministaren simbolo de ikono izango zenare eskultura bat gizon batek sinatzearekin. Eta orden hor momentu batean egin zuena da, berak berkolokatu, berak gizon bezala, patriarkatuaren seme bezala, eta emakumeen kontrako indarkerian zintzen bere lekua. Hauxe bere autorretratoa da.
berak bere burua kokatu zuen, bere burua, esaten gizon bezala, hausnartu beharra daukagu, zein den movida guzti honetan lekua, eta batez ere ispilu joku egin behar dugu, benetan emakumeen kontrako indarkeriari dagokionen. Baina zalantza barik, geuk egin behar dugu eta? Duari gabe. Geu gabiltz egunero ariketa hau egiten. Barriro irakurtzen honelako ipuin bat eta beste irakurketa bat emoten. Geu honetan jarrita gauzena. Emakumeek ikaratzen dabilena, emakumeek mintzen dabilena, argi daukaguna ez dugula hori nahi, ez dugula onartuko. Ja hori ez dugula onartuko. Eta orduen, horrelako pentsamentuen kokatute zauz eta ariketa hori egin behar duzu, zer esan horretan dabilen baten batek? Hala ere kuriosoa da, ze honek sortzen du transgresioa eta aurretik ikusitako guztien olaino ituta gauden, aurreko guztia normala da, eta hau zaten dugu, wow, kontxo, ez? Osea, behitu ze fuertea den inbertsioaren legea, ez da? Rol, sexu edo genero rolak aldatzen ditugunean, eta guztizola, eta mobitu, eta karo, mobitu egin behar dira. Mobitu egin behar dira, eta mobitzen ez diren bitartean jai daukagu, ez? Eta nik uste hor daukagula guk ere, hori medusari begietara begiratzen hasi behar garela. Ze, ezurroiek behin da berriro sinistu ala, guk gaur korpuztu ala, guk ere mito hoien araberako gaude, ez? Eta guk ere horrelako kasuen aurrean ere, eske 2000 urtetara oraindik leku berdinak transitatzen jarraitzen dugu, ez? Zerbait hori boterea,